Arratsaldeon ikusentzule lagunok, ongi etorri Euskal Herriko ardimoztaile txapelketara. Abadinon gaituzue, Harriaroti datorren ogibide zaharrak ere alde lehiakorra ekarri du. Duela 5.000 eta 500 bat urte hasi ziren arropa eta eguneroko beste erabilera batzuetarako artile arilkatzen eta gaur egun ardiak moztea kirol gisa aitortuta dago. Abiadura, trebetasuna, zehaztasuna, iraupen fisikoa eta teknika eskatzen ditu lehiaketa honek edo gaur hemen ikusiko dugunak. Eta ikusiko duguna lehenengo ardimoztaile txapelketa izango da. Zuentzat eta hemen gauden gehienontzat inoiz ikusi gabeko zerbait. Honetan dabiltzane bakarri dakite hau zer den, eta guk Patxi Lazkanotegi albaitari eta artzainaren laguntza behar eta izango dugu hemen ikusiko dugun guztia azaldu eta uler dezagun. Euskal Ardimoztaileen elkartearen helburua, Patxi, arratsaldeon lehenik. Berdin esko. Helburua ardimozketari ikusgaitasuna ematea da, nola ez, baina ez Euskal Herrian bakarrik. Munduan ere bai. Horixen, horregatik handaukogu aukera hau, ezta? Bai, hau bide luze bat da. Hau hasi zan Edinburgon, izan zan Royal Highland Show batean, tan izan zan munduko txapelketa, eta hemengo moztaile profesional batzuk hori zuten helburu. Eta lortu intzuten. Sukalde lana, erraten duten bezala, haundila. Eta entusiasmo haundilakin, eta gero baldintza batzu bete behar zuzten, ofizialtasuna lortzeko, eta ari dire poliki-poliki. Eta azken urratsaia benetako ofizialtasuna eta konseilua sartzeko da hau, txapelketa, nazioarteko txapelketa bat egitea, nun barne izango den Euskal Herriko txapelketa, gero Zelanda Berrira joateko, hemen irabazten duna, hango mundiala, urrengo martxuan baita, eta guantxe ikusiko digu hori dena. Hala da bai, Patxik esan bezala, onenak, hemengo onenak, Euskal Herriko txapelketago onenak, hartaziz eta makinaz, 6 hilabete barru Zelanda Berrien jokatuko den munduko txapelketan izango dira. Bi onenak, gero artillariak ere izango dira, baina arratsaldea luzea izango da, eta horren inguruan ere hitz egingo dugu, artillarekin zer egiten den ere bai, gauza asko ditugu, zuei erakusteko aurrenak guk ikusita. Hemen ardiak, 1000 ardi gaur. Orotara hemen, 1000 eta ardimoztaileak, 80 bat, hemengo eta hango. Gales, Irlanda, Herbehereak, Frantzia eta abarretik etorria baititugu. Ane Muruamendiaraz, arratsaldeon zuri ere. Arratsaldeon bikote, arratsaldeon ikusentzule. Gaurko egun osoko festa izango da. Goizeko 8:00 hasi dira lehen kanporaketak, eta orain finalak ikusiko ditugu. 1000 bat ardiri moztuko diete gaur egun osoan zehar ilea, eta 12 txoko ezberdinetatik etorritako ia 80 parte hartzaile arituko dira lehian. Bi modalitate daude, gureizez edo hartaziz eginiko mozketena, eta bestea makinaz. Guk makinaz eginiko finalak eskainiko dizkizuegu, makinaz eginiko mozketak. Esan duzu hau guztia guretzat berria da, ikasten ari gara, beraz ondo esanak ondo hartu, gainontzekoak barkatu ikasten ari gara eta nola ez, ikasteko epaiek zer eta nola epaituko duten jakiteko Ipar Arrinda antolatzaile eta gaur hemen Oltza gainean lehian izango dugun lagunarekin izan gara, beraren gana jo dugu. Txapelketarako ardi guztik prestauta jungo dira, bai? Batzuk sabel alde guztia garbituta eta izatxe aldia. Ikuste zue, zonalde hau babesteko asmota. Mozterakoan, bigarren edo mozketak penalizatu egiten dute, bai? Beraz, makina behin pasautakoan artile moztu gabia utziko baldin bagenu, kasu hontan hau, berriz pasauko baldin bagenu, artile motxonek penalizatu ingo luke. Aurreko epaileak, lehen aipatutako zirrindatsuak, markadore hauekin penalizatuko dituzte. Atzeko epaileak, gandor edo zirristatxoak penalizatuko dituzte. Beraz, epaiek bizkortasunaz gain, denbora, kalitatea eta animaliarekiko errespetua hartzen dituzte aintzat. Ipar Arrindak erakutsi digu gaur hemen nola epaituko duten epaileek, beraz argi izan, hor kronometro handi batzuk ikusiko dituzue atzealdea, baina azkar ebakitzea bat da, baina ondo ebakitzea bestea, txukuntasuna ere aintzat hartzen dute, bai, Oltza gainean izango diren epaileek, eta baita eskortan atzean izango direnek ere. Gaur guk, eta kontutan izango ezeko 8:30 hasi direla hemen gaur lanean, kanporak eta mordoa izan da hartaziz eta makinaz,
eta guk gaur orain hasita 3 final ikusiko ditugu. Lehenik Open izeneko finala makinaz, eta finalera iritsi diren 4 ordezkariak Galestik, Lear Evans. Ingalaterratik Izar handi bat, Nick Graves. Izarrak baitira hauek, Patxi, mundu mailan guri ez zaigu iruditzen, baina kontuz. Hemen, zenbat publizitatez josita ibiltzen omen dira kanpoko lehiaketetan. Bai. Hala da, bai. Errango izuet gauz bat. Badakizu Zelanda berrian, Rubia nola errotuta dagoen Rubia zer den horren dago lehendabiziko kirola. Zelanda berrian bigarren kirola hause da. The Golden Shears. Urtero egiten dena, eta eurekin zuten bihurtu kirola. Ardillare, hau aizkora bezala da. Aizkora segun ze tronkua tokatzen zaizu, segur tokatzen zaizun, hori baldintzatzen aldu emaitza, orduan batzuek hau ez du nahi uzten dute hori, epainekin beti. Eta beste gauza bat, ikusiko duzue, hasten direnean, azpia, errapealdea, bustana eta tripaldea garbituta dutela. Hori denek berdinantzea ekin diezaioten lehiari alderik izan ez dadin. Horixen, eta gainera mozten dute zonalde bat, leku bat oso delikatua, eta abiadura denez baitarteko horre bakiak eta egiten aldide zauriak, eta hori kendu. Orduan iten dugu arriskurik utitxu. Behin eta berriro entzungo duguna da, ardien ongizatea bakarren batzuk esango dute, eta ardiei hilea zergatik moztu behar zaie. Guk hori baserri munduan ezagutu dugu. San Josetarako edo apirilalderako mozten ziren hauek bildotsa dira gainera, urtebetetik aurrerako ez dira ardiak, bildotsa baizik, eta ez dakit bigarren mozketa duten, aurtengo bigarrena duten edo lehenengoa duten, eguardian eta goizean ibili dituztenak bigarren mozketakoa ziren. Batzuk bai, dira, errango izu gauz bat, nundik etorri zan ardila. Guk ezin zan ardila, neolitikorako hartzaintza sortu intzan, eta Obiz, Aris, Orientales, Mufloi asiatikoa handik eldura ardila, eta selezionatu zen artillerako. Orduan, animal hori gaurko ardia ez badugu mozten, gaixotasuna tarazu besterik ez zaio sortuko. Orduan, moztu inber da. Lear Evansek aurrenekoa 40 segundoan moztu du, oraintxe Gravesek. Pentsa zein abiaduratan hasi diren, esan dizugu, 41 segundo ardi bakoitzeko. Eta ikusten ari gara hor, holtza gainean urdinez badaudela epaile batzuk, hain zuzen ere 5 epaile ikusten ditut nik, baina lekuz aldatzen direnak. Epaile horien lana hemen goian zein da? Oso ondo, hori da bitu. Abiadura han erlojuak, nio hemen erraten duzuna, ardila behar dute, 2 pasadaz eman, indar dute sistema da The Bowen Method. Da oso optimizatuta, eta ardilari makina behin pasatu. Azten mazara bialdiz pasatzen, artilla motzegi egiten duzu, eta hemen Euskal Herriko ardia arrazonekin ez, nio merino eta giro asko baraiu den horrekin, imar da fibra aldik eta luziena mozu, orduan ez bialdiz pasatu. Horregatik epaile hori iten duna da penalizatu. Ikusten baldin badu bi aldiz pasatu zula, punto bat iten dizu. Punto gehiago eta okerrego. Aldik eta puntu gutxinan lortu behar dire. Patxi Arrindaren bideoan ikusi dugu, kontagailu bat nola daraman, eskuan epaileak, eta lekuz zergatik aldatzen dira. Klaro. Hor ere, nola baitere, Vale. Oso importantia erranduzuna, bai, hori erran behar da. Eta da, objetibidadia, haizu niri autokatu zait, hau oso zorrotzala, ez, aldatu. Horrono ez dago izakirik. Hor ere berdintasuna bilatzeko, eta bakarrak, 20 ardi epaitu ez ditzan, arzain bakarrarekin. 20 bai, baina lekuz aldatuta. Hori oso garrantzia da, berzela esango dute, haizu, ez da berdina, hori oso gogorra tokatu zait, ez. Segundoak edo minutuak ere puntu bihurtzen dira, gero bat egiteko, eta uste dut, dela 20 segundoko puntu bat, minutuan, beraz, 3 puntu dira, eta gero 0,05 segundoko, hori da proportzioa. Azkenean sailkapenean dena puntuetara ekarri beharra dagoelako. Horixen da. Hane, haitzongi esplikatu duzu, goiko holtzan dagoen epaile motori nola egiten diren muitu, deneri berdintasunean egiteko, hori da board judges. Board da holtza, eta bestia da pen, istegien epaiak. Eta hoik ere punto gehiago eta okerrego. Xabi, Zabantza daukagu hemen gurekin. Labur, Xabi, konta iguzu zein den zure lana, labur, mesedet. Kaixo, bai, ni Bizkaian elkartetik nator, gaur pixka bat laguntzera. Eta nire lana da, ardia jartzea modu batean, epaiak ikus dezan. Ardi mozaileak nola egin duen bere lana, eta pixka bat
Lanean utziko diogu Xabiri eta oraintxe egongo gara berarekin, ez dugu bera lana oztopatu nahi. Ikusi hemen adibidez, ebakia egin dio mozterakoan, beraz ebaki horrek bere penalizazioa izango du noski. Bueno, ni albaitor bezala erran behar dut, ebaki horiek, 180 dire oso ebaki txikiak. Ba, ez dango dut, gu bezarra moztuan ba antzeko, eta ipintzen zaiote, ba, enebro, ipuruak inako errautxa bat, ikatza, eta errautxa bat etorek egiten du, ba, bere ala ez da odolik ateratzen, eta zikatrizatu egiten du, Eta baita ere spray antibiotiko batekin, eta ez dago inungo arazorik. Batzutan, handixiko behar da, penalizazioa handigoa izaten da. Eta hor behar bada tarteka oso anekdotiko izaten da, josi egiten da, eta ardiare ez da enteratzen ere. Guk segalarien txapelketak eta eman izan dugu, zoritxarrez aurten ez da izan, ba nahiko parte hartzailerik izan ez delako, baina han kirolari lana bukatu eta ez du jakiten txapelduna norden. Belarra pixatu egin behar da eta bar. Eta gaur guk hemen ez dugu jakingo irabazlea norden sari banaketa egiten duten arte. Inork ez du jakingo. Ez da hartzaina ardi moztaileak ere. Hoixen da. Sorpresa mundura azkenen ikasiko dugu, zi hor daude beste puntuak. Gotxin, borpen, jotxez eta bestiak holtzakoak eta atzeko aldeko epaiak euren ebazpen eman arte ez dugu jakingo. Eta hori sorpresa eta politia izaten da. Azkenen izaten da jakintasun horren emozioa. Lirrebans 17garrenean, Graves 14garrenean eta beste biak 15garrenean. Beraz, Lirrebans denborari dagokienez nabarmen aurretik eta hor ebakitzen bizi-biziari direla, uste dut hause dela Lirrebans hain zuzen ere lehen da biziko gunean ari dena. Hor zirrinda batzuk edo ikusten dituzue, hori ere bestea ez da, zehitz erabili ez, dena inglesetik eta bar, eta hor behar bezala moztu gabe geratzen diren ilepuska horiek, eta aurkitu dut, geure amari entzun da zirrinda tira edo franja esateko, eta aurkitu dut Zumaiako izkeran zirrinda ere erabiltzen dutela. Eta iparrekin eta hitz egin da, onartuko aldugu hitz hori. Eta beraiek ere, aste honetan hitz horretara jo dute. Hor ikusten dugun behar bezala moztu gabeko ilepuska horiek. Ilepuska hori, bera. Eta botatzen dute alde garbila mai batera nun zirritu batzuk badiren, eta hor kentzen ze zati zikinak, eta dena ikusten da ja dena pieza batien moztua den, eta ero bildu egiteko, eta horrela iten ze kalitatezko ardia hemen ze gertatzen da, hemen ez dugu horrela iten, gaur ez txapelketan eta orokorrean gure artia den bezalkoa delakot. Erne, 20garren eta azken ardi hartu baitu Lirrebansek. Eta hartu bezala hasi da. Denbora makina itzaltzean hartzen da. Horixen da. Makina itzali, behar duzu ardile bota eta makina itzali. Eta orduan. Urrenkera horretan. Moztu, ardia bota txirristan bera eta moztu. Hortxe geratuko da. Horixen da. Guantxe ikuskugu. Ez da asko falta. Ja buelta ematen ez zailo lepotik. Ja sorbaldan, azten da beruntza. Hasiak, koms, inglesez itzorreri, bouen metodoa da hau. Hor belar zirrinda ikusten, belar hile zirrinda ikusten ari gara. Hoixen da, hori gero paituko dute, ikusko dute, minoneia, egin du, botado ardilla eta makina gelditu, oso importantia. Hor gelditzen da erlojua. 14 minutu eta 34 segundo, Evansek beraz. 18garren ardiarekin ari da Graves, eta Legoni eta Price, bata 19garrenean eta bestea behar bada 18garrenean. Gravesek oraintxe hartu du 19garrena, Legoni 19garrenarekin lehenagotik ari zen, 3garren gunean dugu Legoni, eta bazterrekoan Galeseko 2garren ordezkaria Philip Price. Eta uste dut ardirik ez daukala horratzean, azkena izango dute, ez dut beste ardiri ikusten atzean. Bai, oraintxe azkena eman diote Legoniri. Ikusten duzun bezala, amaituta hor gelditu behar dira azken amaitu arte. Bestiri espetu. Legonik, 26 segundo gehiago. Ardia eman diote 4garrenari, Philip Price. Eta Gravesek ere bukatu du. Legoni baino, ez dakit, beste 15 segundo gehiago behar bada. 3garren tokian Graves, eta Patxik esan bezala,
Ardi moztaile eta laguntzaileak ardia ematen diena alegia denak hor daude laugarrenak bukatu arte. Bai, errespetuz eta horrela beilako arauak oso zorrotza dire, idatzita daude, badago talde bat hori dena ongi aldaketak iten txuzte, claro, eta gainera eguneratu denborakin. Amalau minutu eta hogeita amalau segundo, Gravesek 15 eta hogeita iru, Legonik, Gravesek ez, Evansek, 15 eta berrogeita bi Gravesek, eta 16 eta hogei Philip Priceek. Hau da, oraingoz daukagun erreferentzia. Azkarren, Lear Evansek moztu duela. Txapelketa hau berak irabazi duen, Opena gaur hemen Abadiñon berak eramango duen, hori gero jakingo dugu. Gero baina, gero dena bukatzen denean. Horentxe Patxi esaten ari zena. Beste ritmo bada ez du zer ikusirik kontu zibili behar dago hemen, eta 3 ardi baino ez dituzte izan. Eta errango izut, nik ezagututa ez dago esperientzirik hartasikin, orain hasi berria gara, eta ordun badakizu denbora ez da dena, inberda kontuz, eta gainera arrisko gehiu da azala mozteko, Eta ordun hori horrek egiten du baldintzatu, hori, beste gauzaldelako abiadura. Eta esaten ditu, Sudafrikarrak iten dute, usten dute ardila berdintasunean, eta hori. Eta gaina errango izut, usten du, usten du artile pixkat, eta Zelanda Berriko Canterburyko mendietan eta horrela, ardila bota bartxigo mendira, eta soberan moztuta, sufritzen dute, neumonia do gaixotasun hartzen dute. Eta hemen ere nik mosten oso goiz, asturrekin haitzen zobekio, zigatiro mendian guainikan, hotzak eta urillak, eta artilla, ez duan beste balio hemen horregatik. Estilua antzekoa da, The Bowen System, The Bowen Method, ikusten duzu. Behar baldima da hor goiti beti joaten dire gehiago, bizkarre zurtikan tripaldera hor egiten dute zuzenian. Ez hainen luzekara. Pixkot aldatzen da estilua. Ikusiko duzue hor, esango duzue, oso txukun ere ez da, hori gurekin bezala da. Hilea gaizki moztutakoan, berdinduko zaie, hori. Horraten zen, zen esaera bat horrela, hola gaizki moztuzkero gero berdin zaigu, Puntuetara ekarri dugu, lehen denboran ikusi dugun hori, esan dizuegu eta, hau azkenean, puntuetara ekarri behar dela, gero epailen puntua gehituta, azken emaitza jakiteko eta bakoitzak egin duen denborarekin puntuak orain arte, Lear Evansek 43 eta 7, Jeremy Legonik 46 eta 15, Nick Gravesek 47 eta 1, eta Philip Priceek 49. Zenbat eta puntu gutxiago, hobeto. Horrek irabaziko du, puntu gutxien pilatzen duenak irabaziko du txapelketa. Hori derrigu arrozkoa da, animalen ongizatia eta kontu zaulilekin eta dena, eta kalitatea, baina emozio pixkoak entzen dio, ez da, abiadura horrek jendia berotzen nahi ikusten du, eta ez duzu jakingo emaitza, amaitu arte, bine horrela da. Bega, hasi dire. Hasi da! Lankideok eta aurretik, 20 esan duzue, bakoitzak 10 ardi ebakiko dituela, baina 21 ardi sartu dizkiete, hau da, bat kanpoan utzi du bikote bakoitzak. Euskal Herrian, 1.000.000 ardi, gutxi gora bera. Lehen ostegunean hemen aurkezpena egin zuten, eta zenbakiak gogoko ditugu, eta galdezka, hemen unmen mordoba zegoen, eta galdezka ibili zen Joseba Atarbera, eta Espainian zenbat, eta Frantzian zenbat, eta Alemanian zenbat, eta alako batean, eta gehien non, eta hainbat herrialde esan, eta inork asmatu ez, Txinan, 200 milioi. Claro, eta bigarren Australia, lehen nabizko Txina, lehen Australia zen, meiuan Txina horatu inda. Hirugarrena Zelanda berria minio kontuz ere Turkia eta inguruotan. Ardila berez, Turkia, Siria, Iran, Irak, han ateratzen, han ez izen ardi basatiura, hango animalia da, eta magarrebiarrek horregatik ardien kultura handila daukate. Horregatik eroten bestarako, eta hango kulturatik heldu da, handik ekarri zuten ardila honarat. Lankideok, Joseba Atar daipatu duzue, hau guztiaren bihotz taupadetako bat bai behintzat. Joseba, arratsaldeon. Arratsaldeon, ixe pixo guztio eta foniko geratuko gara gaur, baina itzelesko eguna izan da. Joseba, nork esango zuen, Abadiñoko probalekua goraino beteta, begirazio holtza txukuna Euskal Herriko lehen ardimozaie txapelketa orain dela urte batzuk,
posible izango zenik gaur hemen horrela egotea. Bai, holaxe da, oin dela urte pare bat, moztaile soilik besterik ez ginen, eta oin familia, azten dan familia bat gara, lehenbe kuadrilla ginen, baina gaur egun esan like, familia bakarela, eta hemen bebai, Euskal Herriko jendiei eta munduko bebai erakusteko zer dan ardi mosketa lehiakorra, itzelesko ekitaldia eta oso pozik gaude. Atzetik lan asko dago, ez bakarrik gaurko antolatzeko, baizik eta Euskal Selekzio moduan estreinako zaritzeko munduari begira. Bai, hori da, azkenean ibili gara hemen urtebete lanaz gainezka eta finetazioa lortzen, dana diseinatzen eszenatokia eta hori dana, eta gero oin munduko txapelketara begire eta itzelesko lana 2023an lortu genuen ofiziatasuna Eskozian eta ordutik aurrera izan da tren bat bezala eta ez da etentzen tren hori. Beste kirol batzuentzako agian ispilu ere bada ofizialtasuna lortu duzuelako eta hor Joseba, zeuk lan berezia egin behar izan duzu? Barkatu ez dutxot ondrez. Ofizialtasuna lortzeko bidean lan berezia egin behar izan duzu? Bai, gure kasuan guk ez geneukan federaziorik, ez geneukan kirolik bez ez gara errekonozitzata modun, eta guk azkenien junginen munduko kontseioen gana, jente guztitzen barre hitz oskuen, esaten hori ez duzu lortuko, benga txabala, animo, baina plan ez duzu lortuko. Guk zineztu ginen, eta guk bagenekien zertan ibiltzen ginen, eta guk junginen munduko kontseioen gana, Euskal Herria osoaren izenien eskatzen hori, 7 probintzien izenien, eta hoen Euskal Herria bezala hemen gabiz erakusteko munduari, hemen gaudela, badakigu eskilaten, hemen dago gure moztaiek munduko honenen onduan eskilaten, eta gure horre handia. Lehen feedbacka jendeak zer esan dizu? Hasiera honetan behintzat. Abadino txiki geratu jakula, baina betein jau, ez? Eta nik uste bat azkenien guretzat mundu bat da, eta da mundu bat ez dana ikusten. Zatik, gu beti egoten artegietan, eta goizien goiz, azitxe, inok ez gaitxu ikusten, ez? Baina, honegaz, nik uspero dut jenti oso pozik egoti, arritzute bebai, esaten, ostras, zer dan hau, ez da? Eta hogi bide zarrenetariko bat, gaur egun, ez dakit berpiztuten, edo. Joseba, zuk zeuk lehen urratsak nola eman zenituen, hemen izan ginen aurkezpenean eta zure burua gintonik bat bezala aurkeztu zenuen. Ni gintonik banaz, ni erdi, Inglaterran jaiotakoa, eta 7 urte arte Inglaterran egon nintzen, oin 46 urte azkadaz, eta hemen Euskal Herrisen egonaz bizitzen, ise 20 urte. Hemen euskaraz ikasitxe, ama elorrizokoa, nire familia guztitxe elorrizokoa, nire aitzitxe zana badinokoa. Orduan niretzat oso berezia da hemen ospatzie eta nire aitzitari luzatuko txat, bihotzez, eskerrak. Joseba, zorionak zuri, zorionak lantaldeari, eta hau lehen pausua besterik ez dadila izan, eskerrik asko. Mi esker zuei, mi esker. Eta gu hemen gaude aldugun neurrian, laguntzeko, erakusteko, ikusgarritasuna emateko, zalantzari gabe merezi dutelako, hau ere oso geurea delako, gehieno geure baserrietan eta ikusi dugulako, hau ez lehiaketa moduan, harrigarria izan da jakitea, hau ere lehiaketa badela, baina zeuk esan duzu Euskal Herrian horretara ohituta gaude, ez ardiekin, bai hartzaintxakurrekin, adibidez, honekin ez, baina zenbat lanbide kirol bihurtuta, ez da, hau beste bat. Zorotzen zara, urte batzuk kamiseta bat aterazuten lana kirola egina. Gure kirol guztiak, herri kirolak ziren, eta hau beste bat. Nik esan duna mutilone nian egoen Eskozian. Eta honek egin zuen lan bat, ez dut zeizkuntza daukan, inglesa mintzatzen da, euskara bezala hobeto. Eta lortu zuen lan administratibo esan duzen bezala, kontaktuak unaino eietu gara, eta helen bazkaltzen egon dura, ikaragarria. Baina hau, iraunkorra izaten alda. Eta hartzainak, auzolana guria da, hartzaintzak ere, hartzaintzarako eskaparate bada, eta pixkat baita ere dauka, orduan denen artean bultza bat eman behar dugu. Eta gazteak erakarri. Baita ere. Ikusi, zer den hau eta gazteak erakarri. Hori da. Hori da, geure kirol askotan gertatzen ari dena, geureetan gertatzen ari dena. Hainbesteko kompetentzia dago, hainbeste kirol atsegin eta gustagarri daude, ekarri egin behar dira. Segan esan dugu, hauten ez dela txapelketarik izan, sokatiran ere larri lur gainean eta goma gainean, bestean ere bai, harri jasotzea dago orain ondo, aizkora hor nonbait, eta
Bai. Gazteak, datozela gazteak ona. Horixe, hortan. Eta badakizu hartzainari lotuta, badira hartzain jokoa guain behar diren Aralarrenta inguru hortan eta lasterreak inguruzte, beste gauza bat ere. Hartzain mundutik datorren hau ere, Nola ditugu, Ipar eta Mikel Euskal Herriaren izenean 6. ari dira, Eskoziarrak 7. Herberek 5 dituzte. 5 atzetik. 5 ardi moztuta eta Irlandarrek 8. Irlandarrak aurretik beraz 8rekin. postura horreri eutxitzeko ze praktika behar den, Ze gu bezala profesionalak ez garen azkenin doblatu ingara, tolestu itin gara alde belaunak nokez, otlaro mino. Kontzen mozu postura horreri, askoz ere efektiboago da, hobekio joaten da, bai ardila baizu, eutxi, naizta batzutan nahi duzu hanka muitu, ez. Praktika, dena lan guztia bezala praktika. Persona zailu iten da, zailu, gogortu, eta hori behar da. Juanan, Patxi, barkatuko idazue beste gonbidatua daukagu aldamenean, Pampi Santa Maria hartzaina da, Ben Afarroatik dator. Pampi, jakin nahiko genuke, zer iruditzen ari zaizun alako txapelketa bat, gaur hemen Abadiñon horrela ospatzea. Lehenik oso pozik, arro, gure hemen hartzain mundu honetan izaitea, zoriondu hau antolatu duten hainbeste herritar, auzolanean, eta hori balore importanteak guretako auzolana, guk ere ardi mostea ez da zerbait folkloriko, guk zerbait egiten duguna da auzolanean, urtero, udaberrian, Siberun udazkenean, mendi goietan daudelako, eta gero jeitzean, guk udaberrian, hori auzolana importantea da, gutako, ez da zerbait folkloriko, benetan egiten dugun zerbait da, eta pozik, eta hemen ardi usaina zenitzen dut. Izerdi usaina, ardi usaina, eta hori ere nazioarteko da, nazioarteko ardi mosleak ikustea hemen, pozik, hemen herrien arteko elkar ulertze hori, laguntasuna, maitasuna, eta behaz pozik alde hortarik, balore horiek oso importantea dira, eta ikusten dugu ere, zein guk egiten dugu hori ez egunero, egiten dugun lan bada, baina hau ez da arrunta, oso zaila da, ni badakit egiten dutalako, olako abiaduran, olako baldintzetan, hain harritutana, ni benetan harritutanago, zein azkarrari dauden, eta behaz ez da bakarrik lan arrunt bat, da kasi kirol bat, eta behaz pentsatzen dut, traineretan den afizio hori den bezala, ontan ere, eta traineru mundu hori nola onartua den kirol bezala, honek ere merezi lukeela, ardimosteak, ofizio bateri lotua da historikoki, honek ere onarpen bat izaitea, edo klasifikatua edo onartua izaitea kirol bezala. Eta gero, ere bada, berriz ere erten duen nazio artea, ni pozinago ikustea munduko hartzain guziak egunero ez dira hola aipatzen. Gaur foko guzia horitan da hartzain mundu honetan, baina ez egunero. Eta 10.000 hartzain badira Euskal Herri osoan, bihar isilian beren ardibordetan, arditeietan lan eginen dutena. Eta nonbait, holako egun bat da errekonozimendu bat, onarpen bat, ofizio eder horrenako. Historikoki Euskal Herria izan da arrantzale mundua, baina ere hartzain mundu bat. Gero da histori industrializazioa eta herri honetan kulturalki, herri honek egiten gaituen bi ofizio nagusi bezala ikusten ditut hartzaingoa eta arrantzale mundu hori. Eta behaz, bi mundu oso estua gogorrak, baina lotzen dituenak, eta ekitaldi hau, benetan onarpen bada. Eta ere nazioartean gaur pentsatzen dut sofritzen ari den herri bati, Palestinari. Han ere hainiz hartzain badaude, eta nik benetan mina dut gaur gu pozik gaude, zoriontsu olako ekitaldi egidar batean, nire bihotzez eta pentsatzen dut hemen hainiz jendek pentsatzen dutela sofritzen ari den herri hori. Eta egun batez, bide honean gira, baina gure herri honek onarpen nazioarte zerrenda hortan Euskal Herriak ere onarpen bat izaitea.
herri bagira ikusten da hemen, iparraldea, hegoaldea, baina lotzen gaitu eskora. Ardia berdin da iparraldean hemen, esnea berdin da, bilotxa berdin deitzen da. Eta bez, herri bagira eta agian, noizbait, honek laguntzen du agian herri bat bezala onartuak izaitea. Bitxanda direnez, gero ez da hau final aurreko eta gero finala izango baizik eta, txanda bakoitzeko puntuak hartu, bigarren txandako puntuak hartu eta punturik gutxien eskuratzen duena, izango da txapeldun hemen Abadinoko nazioarteko ardimoztaile txapelketa honetan, nazioarteko eran esan dezagun. Lehenengo opena ikusi dugu makinaz, orain makinaz ikusten ari gara nazioartekoa, eta gero geuri begira, gaurko txapelketa nagusia izango da, gu hemen Europako onentsuenak ikusten ari gara, Europako onentsuenak Euskaldunek behar bada urruti ditugu, baina gure txapelketa Euskal Herrikoa gaur aurreneko hemen, eta hemengo onenak aurretik aipatutako zirkuitu horretako puntuak eta aintzat hartuta, baina uste dut gaurko txapelduna zuzenean Martxoko Zeelanda Berriko munduko txapelketan izango da. Ikusten duzu ze maila den, Irlandarrak, Galestarrak, Eskoziarrak, gu hortxin daude, eta horre gotia gure izenekin hori irabaztea da. Irlandarrak azken ardia bozten ari dira, eta minutu edo esango nuke segundo gutxian amaituko dutela. Orain lan luzean ari dira atzutik. Ben Scott, lanak bukatzen, 20 minututik gora. Eskoziarrak ere 20. ardian, baina zertxo baitatzetik, Scottek berehala bukatuko du, bizkarraldean ari da orain. Besoetara etorri. Eta hor bukatu du Ben Scottek. Txirristan behera bota du. Eta orain eskortako epaileek aztertu beharko dute Irlandarrek. Aurreko 19 ardiekin egin dutena honezkero aztertua dute, azken hauxe aztertu eta atzeko eskortako epaile horren lana hor bukatuko da. Atzeko epaileak ere lekuz mugitzen dira aurrekoa bezala. Bai. Atzekoak ere bai. Bai. Pare bat izaten dire, bat nik orain, gero orar muitu, arat hori. Rota. Mikelek 19. orain. Osondo, pixkat... Eskoziak ere bukatu du. Gai gara Eskozia, Irlanda, Gales, munduko nenak. Zelanda berrikinetan. Baina munduko txapelketan xelebria da ze herrialde, Feroe Islands. Feroe Islands, Malvinak. Ikaragarria da. Eta niri hau bat zer ekarrazten dira errugbia. Ikusten mundi mazu, rugbi taldeak, hotxe dire, hori da. Erran dizuet, berriz errango dut, Zelanda berrian bigarren kirola rubi eta bakizu rubilariek amorratu dira. All Blacks, gero ardimoztaileak. Histori txiki bat kontatu giztut, amaitu horretik baina pixka falta da. Owen, sistema hau, nola metodu hau asmatu zen ura, hainen famatu intzan, munduan zehar Errusiera eta herrialde askotara joan zen irakusteko nola egin zen, sekulako merituak eta premiok eman zioten izan zen, ikaragarria gara duitako ze gara joitan, artillak prezio hona izan zuen, eta meriruna gehiago, ez? Izan zen berexia, sartzen bazaizte internetan Bowenen historioa, ikaragarria, gaina bian nahi ziren, eta bilek ikaragarriak. Ardilek moztu zuzten 2009 eta 53. urtean moztu zuzten 400 eta 54 ardi 9 orduz. Baina, bilotxak, geixo minio markak hobetu dire, ze teknologiare makinak ere difenti dire. 20. bildotxarekin Euskaldunak Mikel Ipar Txaloka ari zaion bitartean. Hankaldera eta hortxe bukatuko du Mikel Etxebarria. Taula gainean Ipar arrinda ikusi dugu eta orain gurekin daukagu. Ipar, konta iguzu, taulatik jetxi berritan, ze sentipen dituzu? Emozio asko.
hau denik uste hautzako ukigarria. Lan asko dago, asko honen atzetik. Bueno, aurreko egunetan zuek egontzeate montatzen, da ikusi ezue, ez? Demagun kontxako estropaetan balizan montatzen egotia bezala, eta gero arraunian proan, popan, eta baita joezan papela egin behar ere, ez? Baina, bueno, hoi tokatzen da, eta hoi dakau, ez? Kirol minoritariok, eta baldarrikapen bat emendikane bai, Ipar, eszenatoki gainean Euskaldunak nazioartekoen pare punta-puntan. Bueno, puntan, egia esan, Eskozia, herrialde anglosajoiak urte asko daramakizte, gu hasi berritan geha esateko bezala, ez? Baramatzazki urte batzuk, baina ez dira, ez? Ez da konparagarri. Baina, bueno, gu poliki-poliki, urratsez urrats, eta ilusia hundikin, zen motatako laguntza lortzeik joan, babesak, zelanda berria bakizuen undaon, ez da kontatzeik antipodak guztiz kontrako aldian daude, eta, bueno, gure esana bezala, ez? Martin Zabaleta munduko gailurrera eraman gintuen, hartzainak aberiketara eta ardimoztaileak, zelanda berria eramaten zaituztegun, ez? Gurekin. Ea zelanda berrian ikusten zaituztegun, daramazuen elastiko horrekin, Euskal Selekzioaren elastikoarekin. Bai, jada ikurriña handao, beraz, bakizue, nahi baldin bazue etorri, hegazkina fletatu beharko dugu, itxasontziz uste urterdi emango deula, eta ez dakau denbora galtzeko. Ipar, lehen urratxak ematen ari zarete, urratx handiak eman dituzue, baina oraindik ere badaude lortu beharreko erronkak. Bai, ziur. Erronka asko, formakuntzan gazte jendia beranimatzen deun, sektore hau bizi berritzen deun, tamalez, generazio horre badakau arazotxo bat, baina, bueno, hemen ikuste ditut hartzai gaztekor, Elgoibarko hartzaile eta Lalesek, ez dakit, unkituta ez, bezerok, lagunak, denak hemen, unkigarria. Gozatu, zorionak. Bueno, orain beste finaltxo bat, ez? Hemen daukagu jokoan txapela. Ea orain ari dira lehen ikusi dugun egiten ardiak, bai. Zenbat esan duzu, okoitzeko bakarren bat, Uste dut bat dutela, hogeita bat bota eta bat bota, eta epai hor behar du, eta onartu behar du. Eta igual hau etzai gustatzen, edo igual ukitzen teatzeko aldean. Eta ikusten baldin mota aragi nahiko ez daukela, animalia ez baldin badau pixka eta argal, ezur gehiago, eta hor galtzen duzu. Bai abiadura eta zauri bat diteko arriskoa, eta hoik igual kendu. Bestea gaur bero dago hemen, hori ona da. Bueno, izterdia ez da txarra, ona. Lanolina do grasori ona da, hor makin hobek joi baten da. Mira, zu gainera txikitatik izautzen zu ardi munduri, eta mozteko erratzen zuten garai bateko hartzaiak. Ez da ongi mozten, ez dago arrotua. Arrotua nahi duerran, bere fase batean artila ez da azten, hor gelditzen da. Eta horko lanolina gogortu iten da, eta horko uleak iten dire gurutzatu, eta kapa bat, eta asturrezin da sartu. Baina gero, primaveran, eduraldera, bazka eta janaria eta obia delikan, orduan, azten da pulsatzen, azten da artilia, eta hor, grasa horrekin, eta artile berrekin, aiza sartzen da makina. Sekulako aldia da. Esaten da, gure hartzain arlotorretan, ardia arrotzen ari da. Zenbat hitz dauzkagun hartzain munduan galduko direna. Galduko direna saiatuko era hor kontzen. Eta denaren aitu gara euskaltzen diakin gauzoiek horretzen pixkat. Artilari, bat behintzat. Bai, hori. Sortu duzuen hitzetako bat. Artilari eta artilaritza. Hori. Juanan, Patxi hemen badut beste protagonista bat, Antonio Cañadas. Antonio, arratsaldeon, buenas tardes. Opa, berdin, buenas tardes. Bera, ardimoztaia dugu, urte asko daramatza. Antonio, llevas muchísimos años esquilando. Hoy, ¿qué has sentido al entrar aquí? Bueno, muchísimos tampoco, casi 38 por ahí. He sentido, ya me ves, soy todo felicidad porque esto es lo que siempre hemos querido, y juntar y ver tanta gente que le gusta esto y que a esto hay que aprovecharlo. Los jóvenes vienen pisando fuerte. Mucho. Y otra cosa no sabré, pero apartarme a tiempo, en casa me pasa igual, me aparto y les dejo a los hijos que hagan lo que quieran. Yo creo que es el momento de ellos. Lo de hoy también vale para darle valor al sector primario. Joder, yo espero eso. Justo estamos en un sitio que se aprecia, pero se aprecia el queso, que está muy bien, pero a ver si ahora apreciamos la lana y nos trabajamos eso, que está ahí. Antonio, llevas poquitos años, 38, esquilando. ¿Qué te ha pasado
por la cabeza? ¿Qué pensaste cuando te dijeron que iban a montar un campeonato como este? A ver, yo les conozco desde que empezaron y yo me acuerdo, bueno, venían con nosotros y yo ya decía, bueno, si vosotros ya voláis solos. Y sé que iban a ser capaces, o sea, eso se les veía. Pero esto es una labor de conjunto, ¿eh? O sea, hay ya una asociación de esquiladores y están potenciándolo ellos. O sea, lo que hoy estamos viendo aquí es un deporte, pero también es un oficio que poquito a poco necesita apoyo. Sí, bueno, a ver, a mí muchas veces me preguntan, joder, qué pena, ¿se va a acabar los esquiladores? Digo, no, aquí precisamente no, hay muchos jóvenes y muy buenos. El problema es que se están acabando las ovejas, se están quitando rebaños. Aquí igual no se nota tanto, aunque sí, porque en realidad eso es otro tema que tendréis que hablar con los pastores, todos los problemas que tienen. Pero en la ribera, en Navarra, las ovejas de carne todavía es peor, o sea, están abandonándose rebaños y allí el de carne, si no tiene 2.000 ovejas, y es una labor también política, ¿eh? Ahí había que meter un poco caña. Antonio, eskerrik asko, gozatu, a seguir disfrutando, eskerrik asko. Zuri, eskerrik asko. Antonio, ezagutzen dut, nik ezagutu nuen guan dela 97an Irlandan bere kordionekin dena atzerritar guzie paratututen dantzan, hori eta bestia gaitero eta ze polita izan zen, ningo ligan. Eta bera da lehenatariko bat. Hor gaina Lumbier inguru urtan sortu zen dena, Nafarroan sortu zen joan ziren Zelanda Berria ikastera materiala ekarri zuten, han izan zen gunea pixka, Nafarro hortan. Jaioz ez da Nafarra bera. Bai, oiena, bai, kanpo, ez dakit nongo esan duen, Mantxakoa dela esan digu, baina biotzez Nafarra dela, Nafarra sentitzen dela. Minotenak jutziren Lumbierra aldera, Irun Berrira. Bai, han ez dakit ze gertatu zen, eta hasi ziren, eta hasi ziren kursoak ematen, nekazarieri, eta hola eratu zen, eta hori ja gazte seguak. Nafarroako egoeraren berri ere, eman du egia batzuk esan ditu. Bai, handa, bakizu, Nafarroa ze diferentea da, Iparra eta egoa, eta araiko ardilla bildotxa, buen bildotxen prezioa nahiko, nada, momento larrietan egon du gara, eta jendi motivazioa, lango gorra da, hartzaintzan urte osoan egunero. Normalia, hartzaileria, zeme alabak errationte, bildotx beltza utzi aurrerako. Aldaketa egin dute Ingalaterrak eta Galesek. Galeseko ustez honena orain hasi da, eta atzetik da, Ingalaterrarekin atzerapen handirik ez du, Frantziarekin gehiago, Openean sekulago lana egin du, bera izan da azkarrena, Galesko ordezkaria, Lear Evans, orain, bigarren erdi honetan nola moldatzen den. Hemen da dena, a ber, Evans nola iten da. 11. Ingalaterra eta Gales, 12. Frantzia eta Espainia 9. uste dut. Amairugarrena oraintxe hartu du Frantziako Grancherrek. Beraz, ardi baten alderik ez da, baina alde handi xamarra bai. Hasia baitziren 12. lanean, Lear eta Parkhaus. Oraintxe bota du Parkhausek, 12. 13. heldu dio. Atzetik da Gales, Lear 3. tokian, berehala bukatuko du Lear Evansek. Oraintxe, azkar bota. Eta uste dut Espainiarrak 10. tokian direla, 10. ardiarekin direla, 4. tokian, txanda honetan. Beraz, txanda aldaketa berehala egingo dute. Oraintxe uste dut, 10. bai, eta Espainiako Kevin Daniel sartuko da. Normalien lanian euren herrialdetan, Europan barna mugitzen dire, eta gero
hemengo negua ietzen daligan, hemisferio sur, joaten dire, bai, arad lanera, eta hor daukate harreman guztiak hor. Hori bestea, galdetu nahi nizun hori ere. Txapelketak 3 urtean behin izaten dira, urte batean ego hemisferioan, bestean ipar hemisferioan, ezta? Aldatu egiten da hori. Hori etzen gertatu azkenengo aldian, ze Frantzien izan zan, gero izan zan pandemia, eta intuten Eskozian. Pandemia tarteko behar bada. Bai, eta gero antolatzeko, herrialdeak hau dena antolatzeko, denak ez dagoeteko gaitasunik, Australia eta Zelanda berretik aparte nor dauka gaitasuna. Ego Ameriketan ez dakite egin den, ez da egin. Ino, Europan, bai egin den, esan duzu Norvegia, Frantzia, eta ero, bai, Galaterran, Eskozian egin da, minio hemen herrialde gehiago daude, ententzen. Patxi, Juanan, bai? barkatuko didazue, beste protagonista bat daukadalako aldamenean, Luzik Ganxer da bera ardimozailea eta emakumeak ere aritzen direlako kirol honetan. Lucy, c'est la première fois que le championnat est organisé au Pays Basque. Qu'est-ce que vous pensez de ce championnat? Je suis très heureuse pour les Basques qu'ils aient pu commencer leur propre championnat avec les règles internationales. Donc c'est reconnu internationalement, c'est très important pour développer la profession ici au Pays Basque. Je suis vraiment super contente, l'organisation est fabuleuse, une super ambiance et le public est venu nombreux, donc ça montre que les gens ont un intérêt pour les choses rurales dans ce pays. Et aussi, je trouve que pour une première édition, il y a beaucoup de compétiteurs, donc ça montre qu'elle a vraiment sa place ici. Lucie, il y a aussi des femmes dans cet sport. Oui, bien sûr, il y a aussi des femmes. Comme dans tous les métiers et tous les sports, en fait, de plus en plus, on s'ouvre l'esprit pour accepter les femmes dans ce genre de métier. Et on voit aussi que beaucoup de femmes ont des niveaux comme les hommes, sont très qualifiées, parce que c'est surtout la technique avant les muscles. C'est vraiment un métier très technique. Voilà. Comment avez-vous commencé à pratiquer cet sport? Moi, je suis issue d'une famille de tondeurs. Alors, mon père était tondeur. Il a appris à tondre à mes 2 petits frères, qui sont plus petits que moi. Et moi, il ne voulait pas m'apprendre parce que je suis une fille. Donc, il m'avait dit non. Et j'ai attendu d'avoir 25 ans pour être libérée, émancipée. Et pour dire, maintenant, moi, j'ai décidé que je veux tondre. Donc, quelqu'un d'autre va m'apprendre et c'est super. Merci beaucoup, Lucie. Merci à vous. Bonne chance. Luzik esan digu lehenengo aldia izateko harrituta dagoela hemen sortu den giroarekin. Ikusten dela bertako gaztek ere badutela lehen sektorearekiko interesa hau bete egin delako. Berak hemen hasteko 25 urte itxaron behar izan dituela, badituelako beste 2 anaia gazteago eta etxetik ez ziotelako erakutsi nahi izan emakumea delako, baina berak 25 urte bete zituenean erabaki zuela ardimozten ikasi nahi zuela. Eta halaxe, hasi zela. Hala da, emakumeak ere ikusi ditugu kanporaketetan, eta finalerako ez dira sailkatu, baina emakumeak ere aritu dira lan honetan. Bitu zer errandu, errandu neskana ez, baina hemen ez da muskulua, hemen ez da gerra, hemen da teknika. Eta teknika, horregatik, teknika mejoatu zuten, eta irauteko ikusten zu, 8 ordu hartzeko irauteko, neska asko ikusten dira. Ez dakigu gero puntuetan eta nola ibiliko den, baina teknika oraintxe ari da erakusten. Nick Graves Ingalaterrakoa, 2. tokian zen, ia ardi bat atzetik, 19. ari da, Frantziarrak eta Galestarrak 18. Ingalaterra aurretik. Azken aurreko ardiarekin da, eta denborarik onena lehen Irlandak egin du 20 eta 34, Erne. Nik uste dut Irlandarren denbora botako duela Nick Gravesek. Azelan egiten ari den mutil hau. Bai. 19. orain Frantzia, baina hasi berritan orain bukatu du. Gravesek 19. Azkenera. Heldu dio azkenari. Eta denborarik onena egingo du, erraz gainera. Eta nik uste Frantziak eta Galesek ere hobetuko dutela lehenengo txandan Irlandak egin duen denbora 20 eta 34koa. Baina denbora ez da dena. Hasieratik esan dizuegu. Denbora 3 zutabe ditu honek. Batetik denbora da, gero puntu bihurtu behar dena, hori ere,
Eta gero, Oholtzako epaileek diotena, eta azkenik Eskortako epaileek esango dutena, hor zauriak eta batez ere, beko aldean aztertzen dituzte, edo behar bezala moztu gabeko zirrinda horiek iristen bazaizkie, goian moztu ez badituzte eta goian penalizatu egiten du, bigarrenez moztu ezkero, bigarren mozketa litzateke, bestela behean. Aski ongi ikasitzu hau dena, Ostegunean etorri ginen honetara ikastera eta... No, ikasitzu, ongi. Eta Gales oraintxe... Azken ardila hartu du, zamat garrena du? 20 garrena, bai. 20 garrena, eta espainolak? Espainiarrak oso atzetik dira. 18 garren ardian. 18 guainikan. 18. Baina lan hona egiten, 18 garrenari baldin badira, oraintxe bukatu du. 18 eta 18an Galesek. Bai, denbora polita ingote. 2 minutu gutxiago ia Irlandak baino. Azkeneko ardiarekin, 20 garrenarekin, Espainiarrak. Euskal Herriaren denbora hobetuko dute. Jaime Kolera eta Kevin Daniel, Espainiako bi ordezkariak. Bukatzen ari da, 22 minututik behera. Ea, 21 eta 50 oraintxe. Hankak. Eta 21 eta 54-15 bukatu dituzte lanak Espainiarrek ere, beraz nazioartekoa bukatu da, baina lehen esan dizugu, ez zinesan txapeldun noiz izango den, ezin dugu jakin, denboraren erreferentziak baditugu, hori badakigu, azkarrena zein izan dan, baina txukunena eta azkarrena orotara zein izan da. Pero izango ditugu sorpresak, bakizia ditzen ikusten, makina, urtero, izaten da patrozinadore bat, eta badago etxe bat Suizarra, oain gomen hau Suizarra, eta beste bat Ingalaterrakoa. Segun eta nun den txapelketa, bat edo beste. Hau aldimazen Inglaterran izango zen bestea, hemen Suizarra dugu. Bilek ona, bide dire BMW Mercedes, bilek direta punta-puntakoak. Luke Parkhouse, daukagu aldamenean, oraintxe Oholtzatik jaitsi berri. Congratulations, Luke, what a work you've done. Oh, thank you very much. Yeah, no, we're very pleased to be invited over for this task. It's a good experience for the boys, the development team, and it's nice to see there's more shearing competitions come along in the other parts of the world. You get to see something different all the time. It's the first time that they have organized it here in the Basque Country. What do you think about that? What are your impressions? Yeah, no, very impressed. For a first-time show, it's unbelievable, really. Like the setup, the stage, and how much they put into it. They haven't done anything half-assed at all. It's, to the point, and really pleased. It's, like I said, it's just really nice to get all over the world and just get all different nations together, people you've never met before. How did you start it in this sport? So my mum cheers, and so do my brother and my sister. My sister's actually representing England in the World Championships for the wall handling. We're all like a big shearing family now. And just we got a farm at home, shear our own sheep, and then thought, well, why not? We'll go and do a bit more, and now caught a love for it, really. Yeah. So. Thank you. Congrats. No, thank you very much. Hortxe, Luken hitzak, Lukek esan digu, bera ere harrituta dagoela, ez da? Nazioarteko jende asko batuela, lehenbiziko aldia izateko hemen sortu dena berezia dela, egindako lanarekin gustura geratu dela, eta galdetuta azkenik nola hasi den ardimozten, ama duela hartzaina esan digu. Ez da, ohikoena agian emakumeak hartzantzan ikustea, baina badaude, baita Euskal Herrian ere, ama hartzaina du, baita Anai Arrebak ere, hortxe hasi zuen bere ibilbidea, Arreba gainera nazioartean Ingalaterraren ordezkaria da, eta berak ere alaxe eman zituela lehenengo pausoak. Eta orain, Euskal Herriko txapelketa izango dugu makinaz, goiko eskortara ardia sartuko dituzte, eta ane lehenengo albistea zera da. Emanaldiaren hasieran esan dugu 15 ardi izango zituztela, ostegunean hala esan ziguten, baina azken orduko erabakia da 15 beharrean 16 ardi izango dituztela. Eta ikusten ari gainera markagailuan. Markagailuan 16 ardi izango dituztela jartzen du. Beraz hemen ikusiko ditugu, Joseba Ugalde, Mikel Etxebarria, Iparrarrinda eta Laurent Paris, Euskal Herriko ordezkariak, Euskal Selekzioko ordezkariak, munduari lehioa
irekita leian, ea lehen Euskal Herriko Ardimoztaile txapelketan nor gaientzen den eta nork eskuratzen dituen puntuak martxoan Zelanda Berrian jokatuko den munduko txapelketa horretarako. Lapurtarra Loran Paris Azparnekoa Lekeitiotik berriz ere Ipar Arrinda ikusiko dugu. Mikel Etxebarria Dimostarra hirugarren gunean. Eta laugarrenean Joseba Ugalde Lezamakoa Ipar Arrinda eta Mikel Etxebarria ikusi berri ditugu. Nazioarteko lehiaketan orain elkarren kontra izango dira eta oso garrantzitsua da hau eta haze presioa Patxi lau hauentzat txartelak hemen baitaude jokoan bi gainera munduko txapelketarako Zelanda Berrian martxoaren hasieran. Hauek bai benetako presioa. Bai, hau da momentua. Ea ba, ane dena prest hemen. Adi jendea begira. Bai, eta jendea isiltzen denean, joanan, adi daudenaren seinale izan ohi da, eta orain jendea adi dago, urduritasunak hemen egontza gainean, ikusten ditugu, hankak mugitu alde batera bestera, kontzentrazioa, izan ere eurek ere lanak ongi egin nahi dituzte, asko dute jokoan, naiz eta esango nukeen saririk handiena gaur hemen egotea den. Patxi, hasi aurretik esan diazu, zenba demoran aritu behar dugu eta bukatu arte, 2 ordu gutxienez, 2 ordu, baldakizu, zenba daramagun, ordu eta 50. Erren ez dut egia. 55. Hainin gustora nago motziten ari zait. Motziten ari zait. Oso gustora giro ikusi, jende ezagunak, besteak, ikusi zer egiten ari diren, bueno. Hasi da finala, hasi da Euskal Herriko lehen da biziko finala, lau Ardimoztaile kanporaketetatik aurrera egin duten laura gauek dira. Lehenengo gunean Loran Paris, bigarrenean Ipar Arrinda, hirugarrenean Mikel Etxebarria, laugarrenean Joseba Ugalde, 15-16 ardi dituzte. Denak oso onak, denak zautzen dut eta oso onak. Emma Rojas ere aldamenean daukagu, Emma Kataluniatik dator. Emma, cuéntanos, ¿de dónde vienes y qué estás haciendo hoy aquí? Pues bueno, soy catalana, vivo en el Pirineo catalán con mi rebaño de ovejas y aparte pues soy esquiladora desde hace 7 años que empecé. En el rebaño pues venían a esquilar y para mí era un día muy importante, entonces pues un día tuve la loca idea de decir que yo quería hacer esto. Entonces pues los de la cuadrilla un poco no pues tradicional me acogieron. Y la verdad que el primer año fue un poco intenso porque en las casas, ¿no? Los caseríos a los que ibas a esquilar ahí en Cataluña, pues no se creían que una mujer pudiese esquilar. Y ya está. ¿Y hoy qué has sentido cuando te has subido al escenario? Pues la verdad que nervios, pero hoy he subido al escenario básicamente para que el número de mujeres que hacen este trabajo pues aumentara. Al final hemos sido 4. Yo no estoy al nivel ni de buen trecho del resto, pero es importante visibilizar que hay mujeres que esquilan y que es un trabajo que no es tanta fuerza sino técnica. Emma, ¿te ha sorprendido la cantidad de gente que hoy se ha reunido aquí para ver el campeonato? Pues la verdad es que no, porque los compañeros de la selección vasca han trabajado muy duro durante estos 2 años para que este día fuese un éxito. Gracias, eskerrik asko, merci, Irma. Une honetan laugarren ardiarekin hasiko da Mikel Etxebarria, bera aurrena uste dut Joseba Ugalde dela bigarren, berehala bukatuko baitu Joseba oraintxe, Lezamakoak, 3. tokian Loran Paris eta zertxoa eta atzerago Ipar Arrinda bigarren gunean. Beraz, aurre hartuta da Mikel Etxebarria, baina aurreneko bien artean ez da alde handirik, oraintxe 3. bukatuta Loran Paris eta berehala bukatuko du Iparrek ere. Ze emozioa, Sekulako emozioa. Ipar Arrinda oraintxe bukatuko du 12. Bukatu du.
Laguntzaileak eskaini, 13. Ekarri du, holtzara eta hasi da Ipar ere 13. Ea 14. Lehenago nork mozten duen Loranek. Loganek. Loran aurretik eta orain aldetxoarekin. Hau, erritmo hartu du orain bigarren zatian Loranek. Erran dizu Loranek azten dena azpitik gotzi gero. Lehen ere, eta ikusi dute, lehen ere kontoratu naiz. Pentsa, segundo berean ziren, eta ara zenbateko aldea lortu duen orain, oraintxe Mikelek. Eta Ugalde guainek ez du bota. Eta oraintxe, bigarren tokirako lehia dago orain. Badirudi eta aurreneko tokian nabarmen xamar aurrera egina dela Logan Pagi. Lepoaldekoak moztu orain. Hoixen, hauan buelta, gotxia jetu eta gero bigarren buelta beruntza, eta dena pieza baten atera. Besoetatik behera orain berriz ere atzera. Ardila borobilian beti eta horrela ez duzu azalari inungo zaudirik egiten. Mira, ja botadu ja 16. Hau ziztu hartu du Loranek. Erran dizut. Denbora hartuko diogu azken honetan. Bai. 13 eta 30 hasi da. Bigarren tokirako ematen du Mikelek eutxiko diola bigarrenari, baina Erne... Mira nola da ongi. Batera. Ze pasatza Josebari? Josebari ezin bota, ezin behera bota, egoskortu dira ardiak. Hor galdutxo segundo batzuk. Eta denbora galtzen ari da, ez, Mikele bukatu aldu. Mikele bukatu du. Mikel aurreti zen. Mikele bukatu du, Joseba gero, eta ara. Mikel zen aurretik. Bueno, baina ikusiko da, ze denbora daukate, punto badendu ez. Loran atzerago geratua zen. Eta 14. bukatzen ari da Ipar. 50 segundoan azkeneko ardia Loranek, baina lehia aurreti zen, ez usten hemen di markagailuan berbezera eta orain besoa gora Mikelek. Azkena esango duke Mikel Etxebarriak ikaragarri azkar moztu duela, azkeneko horretan egon dela gakoa, baina koste egin zaio pixka bat gero, ardia berak nahi baino beranduago jaitsi da. Bai, eta Ugalderi ere baian, Ugalderi gehiago, eta azkenean segundu bakar bat izan da bien artean. Eta aldea horregon da. Aber, txukuntasunean zer den, ez dago. Zemat, ez ziren borde izan dute Pagik beste bilekin, ze bilek izan dute? 13 eta 53 Mikel Etxebarriak, segundo batera Ugalde, 38 Pagi. 38. Punto bat. 2 punto. A ber. 2 punto maiortan kontuman. Eta Iparrek hau du azken aurrena, ez da? 15. ari da Ipar. Hala da. Eta gaur hemen holtzan ikusiko dugun. Azkena, txalori gandunak Iparreri. Azken ardia hause. Eta azpimarratzekoa da Patxi Juanan goizean goiz etorri garenean, hau beteta edo ia beteta zegoela esango nuke, eta arratsaldean zehar hemen ordu pare bat behintzat badaramatzagu, jende askok gehiago ere bai, baina inor ez da bere eserlekutu jaiti, eta hori seinale hona da. Hane, denborei buelta eman beharko diegu ikusten ari naiz eta Ugalderen markagailuan 13 eta 43 eta Mikelenean 13 eta 44 jartzen duela. Bat gehiago beraz, Mikelek Ugaldek baino. Hori da. Segundo bat, esan dugu 0,05. Puntu baten 0,05 da. Eta hirugarrenak, ia 2 punto. 40 segundo ia. 38 segundo, ez? 20 segundoko puntu bat da. Ira iritsi gabe, baina bai, ia 2. Eta bukatu du Iparrek ere. Txaloak ondo merezitakoak Iparrek. Zenbat lan egin duen hau antolatzen. Aste guztian hemen. Zenbat erakutsi zigun ostegunean. Dakigun apurra. Josebak eta Iparrek erakutsita bai aneri eta bai niri lehen ostegunean hemen aurkezpen egunean. Orain belaunaldi hori da, bueno, mundiala da. Egitan, pertsona bezala, moztaile bezala, dituzte, bira, behitu zen urtu duten.
Eta gero Joseba Erranbiar, ez da emakinekin makarrik, asturrekin ere hor dago, kusiko dugu, Zer gertatzen da. Ba, txapelketa bere horretan bukatu da, orain epaileek hartu beharko dute txanda, puntuak eta abarrak aztertu, eta ane bien bitartean, behar bada irabazlea harrapatuko du. Joseba Ugalde irabazlea denborari dagokionez. Azkenean nork irabazi duen eta munduko txapelketara ziur nork joango den, geroago jakingo dugu. Baina nahi duzunean, ane, zeurekin duzu eta Joseba Ugalde. Entxe daukagu aldamenean, bukatu berri aldamenekoen babesa jasotzen ari da. Joseba, oraindik ez dakigu garaia nor izango den, baina garbi dagoena da sekulako leie izan duzuela horre, zenatoki gainean, holtza gainean. Bai, Mikel Ipar eta Logan oso onak dira. Eta edo zeinek irabazi dezake, oraindik ez dakigu nor izango den, ze ez da abiada handienean egiten duena irabazten duena. Ordune orain itxaron behar. Eta bere mezua argia da, hemengo artillari duen balio eman behar zaio, eta guregatik hasi behar gara. Gu gara herrialdeik bakarra, nun hemengo hartzainek ordaindu beharko due, haien artiliek kentzearren, eta hori aldatu behar da. Hori zozer jarri behar da martxan, aginte politikoei dei bat egiten dugu hori konpontzeko Mercedes, eta gu gauz prest bide lagun izateko eta hori dana lortzeko ez. Hemengo artile bai dauko balioa. Balioa geuk, lehenengoz eta behin geuk emon behar diogu balioa. Badau jentia munduan hontan gura dauela gure artilea erosti. Zetik, gointela 2 urte egon ginen erresuma batuan, eta egon ginen eroslekin, eta haiek nahi due hemengo artilea erosi. Moketak eitzeko, tapizeriarako, fieltro eitzeko, gero hortzuetan eta olako gauzetik pintzeko, arbolentzako hori protektorak eta eitzeko artileskuak. Hemen falta dana da, grupo promotor bat edo motorrak ez, kooperatiba bat izan lehike. Eta pastoriak, interesa dauen jentie. Alkartu da gaitzezela, eta guazen pauso bide horri bat eitzen, nondik nora junbiko gineke, artiliai mail industrial baten huelta emoteko. Hori benetazko erronka dala. Tarteka etortzen dira, handigan harremana dauzkate eta etortzen dira beuren teknika pixkat fintzeko. Eta baita duzela handa berritikan asturre zartasekin mozten duen munduko txapelketa oia etortzen daunara, tarteka buelta maten du mundu osoan, eta okena harremana tokitutea uzitan dauzkate, eta horregatik atera da, hau dena atera den bezala, euren gatikan. Aurrera ne? Gaur hemen oholtza gainean ikusi dugun beste protagonistetako bat daukat aldamenean, Mikel Etxebarra. Mikel, arratsaldeon. Arrastion, bai. Guztia amaituta, txukun jarrita, dutxa, hotz bat hartuta pentsatzen dut. Zer modu zaude? Emozionaute ez. Hau dana ikustea realidadeen dela hainbeste beharrin da gero. Eta Euskal Herri aurrera dano batean ikustea, egun honen esperantza handiak egin dugu, eta urten dago eskerrik asko lagun guztieri lagundutearen hau da nahiten. Bigarren saria, Nick Graves! Ez da aldatu. Denboraz, bigarrenan Nick Graves izan da, eta azken sailkapenean ere, bigarren 56 eta 600. Txukuntasunean denak argi antzeko eta denborak erain. Nor izango da ba? Lear Evans! Txapeldun beraz, Lear Evans. Zero, jo bai hori, nabari zen. 55 eta 300 behar bada hobeto ulertzeko, oraintxe erakutsiko dizugu azken sailkapena. 3 galestarrak edo bigarrena? Lehenengoa eta laugarrena. Bale.
Galdestarrak... Ingelesa bigarren eta Frantziarra hirugarren. Hortxe beste txapela bat Euskal Herritik aliatzen dena, Euskal Herriko txapelketatik. Orain ikusiko dugu sailkapena, Open mailan, Artaziz. Txapela buruan. Hortxe duzu, Lee Revansek 55 eta 300, Nick Gravesek 56 eta 600, Legonik 57 750 eta Pricek 72 eta 400. Bukatu ere, geuk ikusi duguna, horrela izan da. Evansek lehenik bukatu du, gero Gravesek, Legonik 3. eta Pricek 4. Hor ez da ezer aldatu. Bai, berdin. Legoni eta Pierre Grant. Bai, oso ondo. Legoni da ondo ibildi dena, bentsat, lehen bakartetan. 72 eta 100. Galesek baino 2 puntu gutxiago. Eta txapeldun beraz, Ingalaterra, Nick Graves eta Luke Parkhouse. 70 puntu eta 900. Puntu pasatxo, puntu eta 200 atera dio Ingalaterrak Frantziari. Graves aski deitura ezaguna da, kirol munduan Ingalaterran historiako arraunlari irikonena. Lau bost olimpiar joko eta Olimpiar badakit, bai. Urrezko dominak irabazitakoa. Bai, badakit, bai. Graves, bai. Baina bakarkan etzen ibilketipuri. Laukoan eta... Laukoan denetan, hori bai. Sailkapena ikusiko dugu beraz. 8 hauena nazioarteko sailkapena ikusiko dugu. Holtzatik alde egiten dute bitartean, lehenengo txapela eman da. Nola ez ba, txapeldunei. Alegia Ingalaterrako bi ordezkariei Nick Graves eta Luke Parkhouse eskuinekoa bizarduna da. Nick Graves eta Parkhouse ezkerrekoa oraintxe jarri dute. Eta hori epaiari eman diote txapela. Bestik etzun jarri nahi, bitu. Eta epaiari eman diote. Hori epaia, jatorra, ondu naiz. Lantxuku nahi du. Hemengo oituren eta ikurren berri ere izaten ari dira. Ikas dezatela. Hemendik aurrera horrelako gehiago izango dituzte, ona etortzen diren bakoitzean. Hemen sailkapena nazioarteko erronkan, Ingalaterrak 69 eta 900, Frantziak 72 eta 100, esan duguna puntu pasatxo, Gales 3. 74 eta 1ekin, Espainia gero 4. Zigor aldetik Irlanda baino hobeto ibili delako, baina aldea oso txikia, hala ere aurre hartu dio Espainiak Irlandari. Eskozia 6. Euskal Herria 7. eta Herbehereak 8. Jos Amari, ala Joseba Ugalde. Jos Amari. Siberutarra, ez? 3. Mira, baina bere hartasik etziren fin-finak eta... Bitu, zelako papera egin duen. Landularrekoa. Zelako papera, ziongi. Eta bakizu Joseba. Eta ara? Bai, Openian, bai ontan. Joseba Ugaldek. Euskal Herriko hartasiz irabazi du Zelanda berrian beraz. Bera izango da. Beran izango da, bai edo bai. Euskal Herriaren izenean. Bai edo bai. Eskerrik asko gaur egin duzuen erakustaldiagatik, ederra izan da. Euskal Herriko txapelduna, oraindik ez dakizuen orden, nik esango dizuet, bigarrena nork egin duen, bigarrena izateko orea nork euki duen, Joseba Ugalde! Azkarrena bera, Joseba Ugalde bigarren beraz. Txapelduna! 49 puntu, 900 eta 50. Eta sailkapena ikusi dugu, eta hemen txapelduna lehen unkituta ikusi dugu, orain zer, txapeldun. Bildur zelanda berrira, Miguel eta Joseba. Makina! Bildur Euskal Herria horrezkatzera. Juanan Patxi, Mikelek atzera begiratu du esan die, bai, ni alnaiz, eta orduan jakin du bera izan dela garaia. Claro, hor nazi dire bigarren lehendabizikoan hor tensio hori eta... Hau, itzela izaten ari da. Ni esker benetan parte hartu duzuen guztioi. Bueno, bere xarma dauka honek, bere xarma dauka larraten un, azkeneko momentuan pixkat honek ematen dio bere... Hor dimostarra argi dago etzekitela. Etzekitela bereiek ere. Mikel Etxebarria, barka, txapela jarrita, sailkapena ikusi dugu, bai, dimostarra bai, sailkapena ikusiko dugu oso estua izan baita.
Begira, Mikel Etxebarriak 49,913 eta Joseba Ugaldek 49,910. Amazazpi amarren hor, Logan Pagui. 50,223 eta Ia berdin. Ia berdin. Txapelketa untan, Joseba, txapelak entzeko. Bai? Ondu da gotxi eta harritxu inez. Ba ez dakit, Joseba, nun utzi duzu? Txapela edo txapelak nun utzi dituz? Horratzean daude. Zer sentitzen da? Zelanda berrian izango zara? Izango zarete? Zelanda berrian munduko txapelketan izango zarete? Euskal Herriko ardi moztaien ordezkari gisa. Zer sentitzen da? Nodaintxe, posa. Zistan posa. Mikel, segundu gutxian egonda zuen arteko lehia. Holtza gainean zure izena esan dute Josebak, ez dakit hainbeste txapelentzako zeuk ere etxean tokia izango duzun. Mikel, zer pentsatu duzuk, hitz batzuk? Joder, dana etorri eta gora. Lehen esan batzuten moduen urte askoan ibili gara batera mozten eta hemen historikoa izango da gauze bat, ez? Txapel batero batea. Eta Nueva Zelandarako pase hartzea. Euskal Herri moduen lehen egokoz karrera luze baten osteko sari bat. Babikote, zorionak, txapelengandik, txapeldun handiak zaretelako, eta Zelanda berrian, zuek ikusteko irrikitan gaude, zorionak. Eskerrik asko. Orain bai, txapel txiki bat jarri dute orain Josebari, txapeli gabere gaur txapeldun dira. Ane, Joseba atar hortxe duzu alboan, azken... Bai, Josebarekin azken hitzak egingo ditugu, agurtze aldera, emanaldia amaitzeko. Joseba, hau amaitzear da, lehia amaitu da. Amaitu da, bai. Zer pentsatzen duzu, zer sentitzen duzu, azken hitz batzu? Postasuna, azkenien zelako izan da, eta eskertzeko pastore guztixe, artzain guztixe, eskertzeko ona hurbildu dien jende guztixe, eskertzeko artilariei, laguntzen ibili dienei, kanpotik etorri dienei danei, osea, zer, hitz baik, eskerrik asko besterik ez. Etxean irudikatzen zenuten bezalakoa izan alda gaurkoa? Beti amestu egin dugu, ikusi dugu kanpuen etxen da bezenak eta hori, baina gaur eskozesak, irlandesak eta esan dabe, ez dago erresimo batuen, ez dago olako txapelketarik, munduan ezagutu daben erdi eskilatzeko txapelketek onenetakoa izan da, munduko txapelketak enduta agian, baina eurepe oso pozik orduen, hori, zer esateko da, bai, oso pozik. Joseba, zeu pozik, antolakuntzakoak pozik, zeuk egindako lanarekin, dunbai jarri dizute, eskerrak eman dizkizute. Buru handia dakat esate sartzen burute, baina, bueno, bihotzez eskertzeko danoi, eta hemendik aurrera nora juten garen. Zelanda berrira, urrengo geltokia handau, ikurrina handau. Oin gau falta, aberria jendia laguntzen dozkun eta ara juten garen, baina guba hori ez. Aurrengo geltokia Zelanda berria, gaurko geltokia ondo aprobetxatuta geratu da, sekulako ikuskizuna eman duzue, sekulako lan egin duzue, zorionak gure partez, gozatu gaurkoarekin, eta eskerrik asko. Mi esker, thank you so much. Eskerrik asko, Ane, zuri ere, lan bikaina, hango eta hemengoen hitzak entzun ditugu, hemengoen emozioen berri ere izan dugu, zeure bitartez. Une unkigarriak bizi izan dituzu zeuk ere horbean. Bai, ez da erraza izan, lan erraza izan, ez da negarrari eustea, hitzek askotan, hitzek baino irudiek gehiago esaten dute gaur unkitu egin dira, entzuten hitzik, eta horrek asko esan nahi du, ez da? Oso polita izan da, asko ikasi dugu esandakoa hasi garenean, ondo esanak ondo hartu, ikasteko gaude hemen, lehen urratxe izan dadila, lehen geltokian gozatu hartu dugu. Eskerrik asko, Ane, eta ikasteko maisu bikaina izan dugu gaur hemen alboan Patxi Lazkanotegi. Zenbat kontu ondo esanak, zenbat ikasi dugun. Albaitari, Artzain, elkarteetako lehendakari eta bar, baina maisua ere bikaina. Ez, dixometasunean
azila naiz, eta hor nahi doz egitu, niretzak izan da plazer bat zuek ilan itean, niri horre bat, ormen etortzean, eta nik ere zuen gatik ikasi egin dut. Egitan, ezan dut da plazer bat, egitan, eta erraten duzu, bi ordu, motzintzait. Bi? Bale, bi? Bueno, ez dakiz baino gustora. Iru pasata. Hainen gustora ginen, motzintzaitela, bale? Eskerrik asko, Ane, Juana, eskerrik asko, bale? Asko zuri, Patxi. Ederki eskerrik asko, zuei ere eskaini diguzuen arretagatik, eta gaurko irudi honenekin utziko zaituztegu. Urren arte, ia urrengorik baden ardi moztaileekin. Ondo izan!